Lastermarkak tresna bikainak dira nahi dugun informazioa edo nahi ditugun web orriak gure nabigatzailean gordetzeko. Adibidez, web orri hau, gure ikastetxekoa, gorde nahi baldin badugu, esate baterako hurrengo batean azkar topatzeko, dena aukeratzen dugu, era honetan edo bestela 3 klik azkar eginda, 1, 2, 3, eta botoia mantenduz, xaguaren botoia mantenduz, barra honetara mugitzen dugu. Eta ikusiko duzuenez, askatuta, hor mantentzen da. Beraz, hurrengo egun batean, gure web orrira azkar sartu nahi baldin badugu, hemen klik eginda, azkar eramango gaitu. Beste adibide bat egingo dut, adibidez, Urnietako udalaren web orriarekin, esan bezala, dena aukeratzen dugu, eta arrastatuz, hemen utzi, eta lastermarka bat sortu dugu. Eta esan bezala, hemen klik eginez gero, web orria irikiko digu azkar, eta Urnietakoan klik eginez gero, berdin, beraz, informazioa gordetzeko, eta informazio horretara azkar itzultzeko, modu bikaina dira lastermarkak.